Gehiegitan ibili behar izan zuen Titin hirugarrenak Adarragako kantxan txilipurdika gauza onerako. Triziokoak Beroizekin eta Urrutikotxeak Albizurekin jokatu zuten partidan alderik handiena batzuk eta besteek pilotari eman zioten abiadura izan zen. Atzean ez zen agian hainbesteko alderik izan, Gipuzkoarra Naparra baino hobeto aritu bazen ere, baina aurrean Urrutikotxeak xeatu egin zuen Titin hirugarrena. Mikelek 11 tanto bukatu zituen, zein baino zein ederragoa, eta Titinek asko sufritu behar izan zuen lehia txukun zamar amaitzeko. Gainera, azeratik izan ziren markagailuan nagusi Mikel Urrutikotxea eta Jon Ander Albizu. Zazpita bat uste dut jungarela aurretik, da nik uste horre konfiantza ematen duela tanto amaitzeak orduan, jokatzerak orduan, da holan izan ez. 45 minututan 340 pilotaka da jo ondoren, Titinek eta Beroizek 10, Urrutikotxeak eta Albizuk 22. Multzo honetan, Oñez Bengoetxeak eta David Merinok aukera handiak dituzte finalean sartzeko.